Eta gero mundu globalagoan euskerak zer nolako tokia du orain eta hemendik urte batzuetara. Nik uste dut euskerak euskeraren gainean bi eginkizun nagusi ditugula. Alde batetik euskeraz egin edo eta euskeraz bizi nahi duten eskualde, esango nuke, eskualde horiek euskeraz bizitzen jarrai dezaten hortarako helduguneak edo programa berezituak sortu behar ditugu, horiek behintzat berakadarik izan ez dezaten, eta gutxienez behintzat gune ez hitz egin nahi dut, ez dut nitxo ez edo geto ez hitz egin nahi, euren espazioak izan ditzaten hori bermatu behar dugula, hori alde batetik. Eta bestetik datorkigu, kanpotik datozkigun pertsona izugarri uholdeak datorkizkigu eta etorriko dira. Orduan bigarren egitekoa nire ustetan da horiei guztiei azaltzea lehenbizi hemen hizkuntza bat eta kultura bat daudela. Ezagutu dezaten eta uler dezaten hemen nola funtzionatzen dugun, guk ere beraiekikoak ezagutu eta ulertu beharko ditugu, eta elkar hartze horretan lortzea beraiek euskera ikas dezaten. Niretzako ibilbide bi horiek neurrikoa dira. Ehundik gora urtetik gora duen erakunde bat gizartearen aurrean, belaunaldi berrien aurrean akaso zarruno hitza erabiltzen da. Adiera hori igual izan dezake eusko ikaskuntzak. Gazte belaunaldiei begira ze egitasmo edo programa zehatzen ditu? Nik esango nuke eusko ikaskuntzaren programetan gazteek programa guztietan parte hartzen dutela. Hau da, ez dauzkagu programa batzuk bakarrik gazteentzako edo bakarrik adin hartan edo katenantzako. Begira baizik eta gazte parte hartzeko modukoak. Bai, zeren eta gure lan egiteko modua da anitza arlo guztietatik begiratuta. Bai ideologiatik, bai lurraldetik, bai generotik eta baita ere adintartetik. Behar bada beste aniztasun punturen bat utzi dut, baina jaketa ikasi behar duguna da belaunaldi ezberdinen artean lan egiten. Eta ikasi behar dugu adin denetakook, bai gazteek, bai tartean askotxo gaude, eta baita nagusiek ere. Gizarte honek beti eskatzen digu nolabait gazteekin behar dutela, edo beraientzako esparru bereziak. Eusko ikaskuntzak adintarte guztiekin batera lan egiten du. Eta zindagit, lanean aritzen direnak gustora aritzen direna. Datu bat emango dut bakarrik, eta da kongresuan, oraintxe egin berri dugun kongresuan, parte hartu dutenen adintartea, 35 urtetik berakoena, eren bat izan dela. Nik uste dut portzentaia izugarri ona dela. Gertatzen dena da, gazteak 20 urtekin begiratzen du gora, eta bera baino zarragoak ikusten ditula guztiak, baina horrek ez du esan nahi ez bera errepresentatuta ez dagoenik, eta ez da ere berak bere eremuan lan egiteko aukerarik izan ez duenik. Beraz, zarruno adjektibo hori nik uste dut askotan erakundearen adinari jartzen diogula, baina begira zelako egoitza batean gauden. Hau ez dut uste bat ere zarrunoa danik. Zure agintalditik, Eusko Ikaskuntzako agintalditik, zer da nahiko zenukena euskal jendarteak, bazkideek, zuen kideek gogoratu beharko luketen? Beira, ez naiz hori pentsatzera heldu. Eta arrazoia da, hain zuzen ere, 4 urteko bat egin dut, eta beste 4 urterako konpromiso hartuko dut baita ere ez. Orduan, pentsatzea hori bukatzen danean zer orain buruan daukadana da, hurrengo 4 urtekoan zer egitea dagokigun, zer egin beharko genukeen, nahiko genukeen, eta barrez. Eta beira, justu aurreko lehendakariak alkarri paperak pasatu genizkionean esaten dan bezalaxe, esan zidan, zuk lehendakari bezalaxe egin behar dezuna da, esan zidan, aurrekoarengandik hartu duzun maila horretatik urrats bat gorago utzi. Orduan, uste dut 4 urteko honetan urrats bat eman dugula, eta ni nahiko neukena da urrengo 4 urtean beste urrats bat eman. Horrekin